Ura. Ura edaten dugu. Arratsalde beroetan freskatzen gaitu. Janaria prestatzeko edo landareak ureztatzeko erabiltzen dugu. Kaleko iturrietan dago. Beharrezkoa dugu. Bada, ur horrek bide luzea egiten du behar dugun tokiraino eta uneraino iristeko. Nondik dator ura? Iruñerrian kontsumitzen den ura, 3 hornidura iturritatik etortzen da. Artetako iturburutik eta Eugi eta Itoizko urtegietatik. Arteta, Eugi eta Itoizko urak tratamendua jaso behar izaten du gero kontsumitu ahal izateko. Horregatik eta bildu ondoren, Egilor, Urtasun eta Tiebasko edateko uren araztegietara bideratzen da urren ez urren. Behin tratatuta, ura ur-biltegietan gordetzen da. Bertatik, hodi sare batean barna, kontsumo puntuetara iristen da. Etxe, lantegi, ikastetxe, parke eta lorategi, ospitale eta aisialdi guneetara. Kontsumitu ondoren, hondakin hor bihurtzen da, eta eskualde osoan dagoen kolektore sarean barna, Arazuriko araztegira iristen da. Bertan, daramatzan kutsatzaileak kentzen zaizkio, Arga ibaira ahalik eta egoera hoberenean itzul dadin. Gure bisitaldian, Artetako iturburua ikusiko dugu. Hau da, Iruñerrian urez hornitzeko erabiltzen dugun iturrietako bat. Era berean, Egilorko araztegira joanen gara, etan Artetako ura giza kontsumorako tratatzen da. Artetako iturburua edo iturbegia Handia mendian dago, Ollaranen. Mendibarnean dagoen akuiferoaren irteera naturaletako bata. Artetako akuiferoa Urbasa Handiako karstari dagokio, eta gorde egiten du 101 kilometro karratuko azaleran erortzen den ura. Euri urak anhidrido karbonikoa dauka. Bada, euri ur horrek pixkana kareharria disolbatu du. Horrela eratu da kastori. Eraketa duela milioika urte hasi zen, eta mendibarnean pitzadura, artesi eta kobazuro sare ikaragarria sortu du. Ura sare horretara iritsi eta han gordetzen da. Karea harrietatik iragazten den urak harri iragazgaitza, marga aurkitzen duenean, ezin du aurrera segi eta kanpoaldera aterako da. Horixe gertatzen da Artetako iturburuan. Euritean eta elurra urtzen denean, iturburuak isurtzen duen emaria izugarria da, 30.000 litro segundoko. Agorraldian ordea oso gutxi ematen du, 350 litro segundoko, bana beste iturburuak 3.000 litro ematen ditu segundoko. 1886an, Iruñeko udalak Artetako uren gaineko lehenbiziko baimena lortu zuen, hots, 70 litroko emaria segundo bakoitzeko, hiria urez hornitzeko. 1885ko uztailaren 6an, Irudiko iruindarrak Artetako urak ekartzeko zerbitzuaren inaugurazioaren lekuko izan ziren nahikoa harriturik. Handik egun gutxira, kanarizazio lanak hasi ziren ura etxeetaraino eramateko. Orduz geroztik, txorrota irekitze hutsarekin gure urbeharrak instantean asetzen ditugu. Gaur egun, Artetako iturburuak ematen digu Iruñerrian kontsumitzen dugun uraren ia erdia. Lurrazpiko urak interpretatzeko zentroa iturburuaren ondoan dago, Guardetxe zaharrean. Bada, zentro horrek bisitariei aukera ematen die inguru horretako geologia eta ezaugarriak modu atseginean ezagutzeko. Artetako iturburua, Urbasa eta Handia mendia, bai eta Ollaran ere. Horra, urari loturiko historia eta era berean guretzako gonbitea uraren etorkizuna berma dezagun. Egilorko araztegia Artetatik 6 kilometrora dago. Egilorren iturburuko ura tratamenduak sortzen dituen loiak moldatu eta ur korrontearen energia aprobetxatzen da. Gaur egungo Egilorko araztegia 1982an inauguratu zuten.
40.000 metro karratu ditu eta 800 litro trata ditzake segundo bakoitzeko. Artetako ura garbia eta gardena ikusten dugu, eta egia da kalitate onekoa da, baina tratamendu hori egin behar zaio kontsumitu baino lehen. Araztegira iristean, ura kloro tratamenduaren bidez desinfektatzen da. Horrela, ez da mikroorganismorik eta algarik haziko. Bere halakoan, gatzatzaile bat eransten zaio urak esekita dakartzan partikulak elkarren artean atxikitzeko, bereziki buztina. Esekita dauden partikulen dentsitatea handitzeko malutatzailea erabiltzen da. Malutatzailearen eraginez, partikulak pikorretan elkartzen dira. Pikorrak dekantagailuen azpiko aldera erori eta dekantazio loiak sorraraziko dituzte. Geroago, loiak aterako dituzte. Uraren gainaldeak ez du pikorrik eta irakazkietara bideratzen da. Areazko iragazkien lodiera 1,25 zentimetrokoa da. Dekantagailuetan ezabatu ez diren partikula txikiak iragazki horietan atxikirik geldituko dira. Gero, ura araztegiko ur biltegietan gordetzen da. Guztira 17 milioi litro gordetzeko tokia dago. Ura araztegitik atera baino lehen, azken klorapena egiten da, ura kontsumo tokietara baldintza egokietan iristeko. Edateko uren araztegiko laborategiak erabat bermatzen du hornidura uraren osasungarritasuna analiziaren bidez. Zehazki, Artetako uraren kalitatea aztertzen dute araztegira iristen denean eta behin tratamendua bukatuta. Informatika eta telekomunikazioak erabiltzen dituen teleaginte eta telekontrol sistema arduratzen da araztegiaren funtzionamendu zuzenaz, bai eta edateko uraren banaketa sareaz ere. Dekantazioan lortu diren loiak araztegian deshidratatzen dira, gongoran dagoen hondakinak tratatzeko zentrora eraman aurretik. Ia tona bat loi sortzen dira egunero. Mila 1985 geroztik, Artetako urak giza kontsumorako erabili dira, eta horrekin batera, energia sortzeko ere bai. Zentral hidroelektrikoa 19. mendeko eraikin zahar berrituan dago, eta 3 turbina ditu. Ura 120 metroko desnibeletik erori, eta turbinek uraren indar eragile hori erabiliko dute elektrizitatea sortzeko. Artetako iturburuko urak egilorko edateko uren araztegian tratatu eta giza kontsumorako egokitzen dira. Ura erabiltzeko prestago, eta handik ur biltegietara iristen da. 100 kilometroko hodi sareak ura kontsumo puntuetaraino eramanen du. Hau da, etxe, lantegi, eskola, parke, lorategi, ospitale eta aisia lekuetara. Urak bide luzea egin du behar dugun tokiraino eta uneraino iristeko.